Gaurko aukera hau aprobetxatu nahiko nuke baita ere, esateko, nire harridura, nire harridura azaltzeko, asteazkenien, Azpeitiko alkatiek osoko bilkuran esandakoen aurrien. Izane, foru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak berriz irekitzi bideragarri ez dela adierazi geniola esan zuen. Eta hori ez da egile. Gezurrik ez. Gauzak dien bezala esan behar dira. Eta udalan erabakile baldin bada korrugadoz ez irekitzea, gauzak dien bezala esan behar dira. Hala esan, eta geonoski, erabakilen erantzukizuna hartu. Aitzakik eta manipulazioi gabe. Udalak bere eskumena du, baina gauzak dien bezala esan behar dira. Eta denbora aurrea dihue. Alare, nik uste dut, oendik igual ez dela berandu, egoera bideratzeko, baina hortako noski jarrerak aldatu egin behar debe. Guk, eta berrize, lantalde bat osatzeko proposamena egiten dugu. Desde logo, gu horrengo inateke. Eta, seguru nago, Eusko Jaurlaritzare, mai hortan egongo litzatekela. Danakin, aldundiko, Eusko Jaurlaritzako, kanpoko, teknikari ezberdinekin, elkarlaneko talde bat osatzeko. Ze bukaran borondatie benetan, borondatie baldin badago, ez da entenditzen elkarlaneako eta kontrasteako inungo bokazilek ez izatie, eta desde logo gure invitazio danak aidien geratzea. Gu gure aldetik, pres gaude behar dien azterketak egiteko, pres gaude laguntzeko. Gutxitan pasatzen die olako aukerak. Gutxitan pasatzen die 100 enplegu sortzeko, aberastasune sortzeko aukerak. Azpeiti berriz, garai baten izan zana berriz izateko.